San Juan jaietako tartea Tolosa Motorrek babesten du. Aurtengoakin 21. urtea da, hasierako urteak Beleta Aizorratz elkarteak antolatzen zuen gure laguntzarekin, eta urte batzuei egin zituenean guri eman zigun testigutza, eta orain ja urte batzu badamazkigu alderantziz egiten duguna, Aizorratz elkarteko kideak guri laguntza eskaintzen digutenak, eta guk hartu genuen Batakeko kidea bezala, antolakuntzaren ardura. 21 urte asko dira, nolako evoluzioa izan du, jetxiraren bat, igoeraren bat, kopuroren aldetik? Goizeko partean esango genuke mantendu egiten dela, edo gorantza egiten ari dela. Urte guztian egiten den lanaren ondorio de baita takeskolak bere fruituak ematen ditu, eta urte amaierako ekintza bezala hartzen da kalean jolasteko aukera izatea, urasen aurrean, lagunen aurrean jolasteko aukera. Eta esango genuke poliki goraka egin joala. Eta gero atxalden, kasualitatea aurten, orain arte 58 taldeko muga genuen, eta duela 3 aste talde kopuru hori helduta genuela, antolakuntza aldetik erabaki genuen ahalegin txiki bat egitea eta kabida handigoa ematea, eta 74 taldeko mugara jo dugu. Horrek eskatzen diguna da kantxa gehiago antolatzea, jende gehiagoren laguntza lortzea, eta nola ez, azkenen gastuak egin behar direna, kamiseta aldetikan, eta pixka bat ahalegin txiki handigoa eskatzen digu. Eta esango dugu, zentzu hortan, osasunez gaudela, ez? Eta ematen da, urteetan zehar saskibaloian jolasten haitu den jende hori, nolabait San Juanetaken jolasteko irrikitan jolasten du, nahiz eta urtean zehar talde batean ez jolastu, eta hori antzematen da, talde kopuru horietan. Zuentzat ere positiboa izango da, ez? Gutxienez egiten duzu lan guzti horren eskertza ikustea jenderen aldetik. Momentuan erabakitzen dugunean 74 taldeta igotzea, urduri jartzen geha suposatzen duenarekin, baina beste alde batean esaten zu, San Juan festen inguruan errotuta dagoen ekitaldi bada, jendeak parte hartu nahi du, gurekin saskibaloiak disfrutatzeko aukera hontaz bizi nahi du, eta gu ere gustura, indar berritu egiten geha, antolakuntza aldetik hande baita, gauzak hobetu nahian, eta urtez urte behintzat, eskaintza hobegoa eman nahian. Izarrituta zaudetela, zuek ere jokatzeko aukera izan duzu? Bai. Oso ondo, inditeu 2 ronda eta lehenengo rondan indeu triple empate bezala, eta urrengo denak irabaziteu eta sailkatu inga ustot. Kuartosetako sailkatu geha. Eta nola ikusten zarete, garaipena eskuratzeko ondo? Ez, daude batzuk ekipo oso onak eta oso altu direnak, eta ez da uste. Gu adibidez, ibiltzega futbolen da, guain apuntatu gara 3x3-a, 3-2, politia iruditu zaigo torneoa, eta daude beste batzuk saskibalen ibiltzean oso onak eta zaila ikustet. Beraz, borrokatzea da, tokatzen da, ez? Bai. Zuek ere 3x3ko kamiseta jantzita jokatu alduzu, eh? Bai, oso guztua. Zemuz junda? Oso ondo. Denak ez ditugu irazi, baina bai, oso ondo. Ondo pasadeu, bai. Zuk esan ez du, bueno, zeba? Batzuk galdu, baina ondo pasadeu, al final helburua ondo pasatzea da, orduan. Parte hartzea lagunekin ibili, pixka bat izerritu, eta ondoren? Etxea dutxo bat ematea. Ya está, etxea dutxa ematea. Beraz, San Juanak ez dira festa bakarrik, ez kirola ere egin behar da. Bai. Zuek urtero parte hartzen alduzu hemen 3x3 txapelketan? Nire lehenengo urtea da. Nerea baita. Lehenengo urtea. Gurea lehenengo urtea da, gurea bai.
Eta zergatik animatu zarete? Iruditu zitzaigun talde politia ginela, eta animatzen baginen ondo pasako genulat, pues hoi. Eta hola bihurtua. Everybody's born to compete as he chooses, but how can someone win if winning means that someone loses? I sit and see and wonder what it's like to be in touch. No wonder all my brothers and my sisters need a crutch. I wanna be a human being, not a human doing. I couldn't keep that pace up if I tried. San Juan jaietako tartea Tolosa Motorrek babestu du.